aidan, ta egin zioten lehenengo gozkan lioi bat irten zitzaidan. Umen aurrean ez dut jarriko aparir nire zenarra, ta errepikatu dut azkenean familia nuklearra. Ez jan atzazkalak tanik berdin, buliaka hau frakasoa, zinta islanteakin jarri diet, berakatz sorta osoa. Eta zioten pantalla neurri mugatua ezote zen, gaur goxokiak eta mobil bat isilik egon daitezen. Ez dut esango etxeko lanak inoiz gehiegi direnik, baina gaur egungo irakasleek ez daukate errukirik. Ez tezun ere alaba ematen, esaten zidan serio, tanik lasai esateiet orain la madrekete pari.